Beti, Jare, eta aier gara, Sagrado Corazon ikastetxetik gatoz, eta gure webgunaren izena Bermeo ezagutzen deitzen da. Ikusi nahi? Gai horren inguruan, Bermeo gure herria delako eta bere historia, kultura eta leku interesgarriak hobetu ezagutu nahi genituelako. Gainera, beste pertsonei herria erakusteko modu egokia iruditu zaigu. Prozesu hasieran informazioa bildu dugu. Gero antolatu eta testuak idatzi ditugu. Ondoren argazkiak aukeratu, orria sortu eta diseinua egokitu dugu. Pizkanaka webgunea osatzen joan gara, taldean erabakiak hartuz. Webgunea egin bitartean informazioa bilatzen eta laburtzena ikasi dugu. Webgune bat nola antolatu eta diseinatu ere, eta taldean lan egiteak duen garrantzia. Gainera, Bermeori buruzko datu eta kuriositate asko ikasi ditugu. Talde lana orokorrean ona izan da, bakoitzak bere ekarpena egin du eta ideiak partekatu ditugu. Batzuetan adostasunak bilatu behar izan ditugu, baina komunikazioarekin eta elkarlaguntzarekin ondo moldatu gara.